Epa! Eto! Zer dago ba? Baltza, betikoak. Ai ba, hartadia izateko azkar topatu ditu pertsikoak. Venga, hasi lanean kuadrilla. Zer dago hemendik? Horrela, horrela. Zer dago, pato? Pardilla, pardillo bezala. Zuzara. Nola ni bezala? Ojo, Edu. Ara, ikusi dute zerbait? Arredia, trikolomak, ez? Zer dira, Jon, trikolomak? Bai. Txarrak behintzat ez dira? Txarrak ez, txarragu gara. Bat, biru, lau, bosei. Lau, bo... Zer dago? Ba, izan daiteke urretxa, baina... Dai, itxuras, itxuras bai, ez da? Bai, bai, ego parea. Ikusten dira, eh? Bai, egia esan ikusteko modukoak dira. Zer dira? Platerak edo San Martín zizak. Bai, ba. Udazken loreak. Dira, ze politak, eh? Udazken lorea, bai. Fotoskontu! Bai, ama, zer da hori? Txurro bat, edo. Txurro bat? Ze pasatzen da, Ale pitxin. Falta, falta. Ale pitxin. Zeo ze topatu du, ala? Haze nervioak. Ondo bat hor. Bale, bale. Zeri, tor, tor, mundu pitxin. Txakurrak behintzat argi ikusten du. Piska txukun junda, eozein sar daiteke bost izarretako hotel batean. Bai. Kaixo. Venga, eskerrik asko. And just a jingle low, and everywhere I go, people know the part I'm playing. Paid for every dance, selling his romance. Ooh, behin barruan sartuta, konfiantzaz jokatzea besterik ez dago. Bost izarretako hotelak gure habitat naturala izango balira bezala. When the end comes, I know there's just a jiggle those. Life goes on without me. And just a jiggle those everywhere I go. Bizirauteko luxua ez da beharrezkoa. Hori bai, luxua zeinguratuak bizitzeak gustoa ematen du. Haundia gainera. And there will come a day. Nahiko itxuran azkagarria duten arren, ostrak jatea luxutzat dugu. Eta zer esan kabiarrari buruz? Hau bai dela luxuaren gorena. Adjudicado! Ontxoek ere badute bere luxuzko ordezkaria. Trufa edo boilurra. Esaterako Piamonteko trufa zuriak urrearen prezioa hirukoiztera iritsi daitezke. Eskerrik asko. Hori bai, hain justu, hauxe da luxuak daukan gauzik okerrena. Oso garestia dala. Eta bai, Piamonteko zuriak, edo kanpezuko beltzak izan, trufak ontxoak dira. Trufa beltzak ez du zuriaren kotizazioa, baina hala ere sukaldeko diamantea bezala da ezaguna. Hauetakoren bat aurkitzen badugu, negozio ederra egingo dugu. Horregatik, kanpezura etorri naiz trufetan dabilen norbait ezagutzeko asmotan. Eta bitartean, perretxikoren bat edortzen bada, ba, aizue, ederki. Txirrindulari kuadrilla honi galdetuko diot. Haupa kuadrilla, egunon! Egunon! Ze, txirrindekin buelta bat emateko asmotan, ala? Bai, egunaldia aprobetsatu eta venga. Mutilak, ea laguntzen didazuen. Kanpezura etorri naiz trufetan ibiltzen den norbait ezagutzeko helburuarekin. Boiurra, bai, guk ez, baina lehen guzina, bai. Trufetan ibiltzen da? Bai, txakurrarekin eta, bai. Eta nola deitzen da? Hibernalo. Hibernalo? Hibernalo. Ze izen da hori? Kanpetsuko ama Virginia baren zera izena, hori da, Hibernalo, eta hemen batek baino gehiago badaka izen hori.
Da Ibernalo zer da, izena? Bai. Persona baten izena? Bai. Ibernalo. Iber akordeko iaku. Iber. Gero, nalo, Iber. Ibernalo. Iber ez duguk inentzunde. Ama Virgina dago Ibernalo. Hala, esan dute? Ez dut jakin, Ama Virgine bat abena bebai Ibernalo. Ez que lehenago Ama Virginek asko goten ziren. Asko. Akostumbrutu bat dago beste abertolo. Ibernalo. Ibernalo, Ibernalo, Ibernalo. Ibernalo perretxikotan ez, gero trufetan esan dut iduala, ez da? Trufetan. Bai. Bueno, mutilak, eta zuen izenak zeintzuk dira? Aitor. Inazio. Jon. Pato. Edu. Pato? Bueno, edu ere, baina desberdin txeko. Eta nondik dator pato? Euskalo. Eta ziko zirako muturra dekon. Ara, horti dator. Horti dator. Ba, agian antza baduzu, bai. Bueno, orduan lagunduko didazue Ibernalo bilatzen? Bai, por cierto, bai. Baina, claro, nik ere txirrinda bat beharko nuke. Ba, fitu. Nik ez daukaz. Batek majartu du. Baduzue bat niretzat? Betu, amintxe. Mutilak tratu egin dezakegu. Zuek niri Ibernalo topatzen lagundu, eta bitartean nik perretxiko batzuek biltzen lagunduko izuet. Ados. Noragoaz beraz, Ibernaloren bila? Bai, ermita aldera, horre Ibernaloko ermita aldean. Ibernaloko ermita Kodesko mendilerroaren magalean kokatzen da. Nafarroako mugatik oso gertu. Inguruan hartadi maldatxu bat aurki daiteke. Ez dakit trufarik topatuko dugun, baina espero perretxikoren bat behintzat biltzea. Azkenien betorri gara Arabara, Arabarrakin grabatzera. Oin arte, inberik egin du. Postu itenaz, bakizu ez egitik erdize Arabarra nazelako. Ia Arabar gehiago animeta zeien, perretxiko tala gurekin etortzen. Bueno, orduan txirrinda niretzat. Bai, bai, bai. Bai, ba. Ze ondo, horrela bai. Eskerrik asko, Jon. Venga, ba. Bai, venga, guazen. Ea, osorik heltzen naizen. Itxaron pixka bat! Edu, zegoaz, bezetara? Bezetara, guaz. Ibernalo guazen izan. Bestela ere hosti hartuko dut bai. Oh! Zalako herri polita, urbizu. Venga, guazen ba! Guazen! Venga ba! Ei, itxoin, itxoin! Kuadrilla, itxoin! Ei! Zuek bai sasoia, eh? Ai, behira, horre! Nekatzen baldin basarete eta horre, txakalaldia hartuz gero, hemen daukagu, gurri hondoak. Ai ba! Jateko. Gorrizkak, eh? A ber, eman bat. Probatu. Baina kontuz. Ze iguale... Naiko eginda baldin badaude kontuz, ze alkola. Orduan ekarri ondo egindako bat. Badakizu. Venga, guazen. Uste dut nik beste frutu gorri bat jan behar dudala, hauek segitzeko, bestela... A ber, a ber. Hemen txe. Venga! Oh, ez que zuen erritmoa jarretzea! Ea, izue, eta Inazio non dago? Inazio ekipini dio bateria bizikletarit... Aurrean! Bateria agortu arte! A ber, aurre hartuko digun eta perretxeko guztiak berak hartuko dituen! Ja, beti aurrean dijoana, da, aurkitzen duena. Inazio, zurea trampa da, Ez, ni... Osea, aurrupegi egin duela gauza. Esan dut, hemen badago pila... Eta pila dago, ez dago trampali. Bale, bale. Ángelek pila duen egin ditu bezorri segidu. Bueno, Ángelek berba. Berba, bai, hori ba. Bere zer egine hori xeda, tabakotxa berena. Horren, bizikletan mon beluzka Ángeleri, segitako. Pile dun ez da. Pile dun, eklaro. Claro, besteari segidu alixiteko. Horre, bizikiletan joan direzen lehez, ez daudi eroan betiko otzadea, eroan daudi... Bai, atzean, eroan daudi bizikiletan bako txaberen trukoak aukibia dire. Nik, Angel, ezagutzen dutondik, horre segitako ez kapaz. Hoin, etxotan mutzik, eta ba, luzeian berrezpa dure, ba, joango da.
Angel ondo da, oindo eta gaztea da. Ah, ondo bai, horrik beste gazko ibilte madire... Ba, gazko ibilte, ba, nik Angela, ne, korreo zeik usin non, Txarren ez utzi ni txiko ez da Angel gisa joari, entrenuarik eta... Epa! Epto! Zer da ba? A ber, zer dago hemen? Zer dago ba? Balta, betikoak. Ze, pato? Ontxo beltza? Ba, di... Begira, begira! Ai, ba, hartadia izateko azkar topatu ditugu perretxikoak, ez da, Airo? Badakit, hartadietara perretxikotan oso gutxi jute zailela. Da egize da, leku lehorretan urtetan dabe, eta gutxiten ematen dabe perretxikue. Baina ekaitzak astintzen deusenien, perretxiko honenak eta ugerizen bertan urtetan dabe. Ongo baltzak, gorringuek... Artu dugu nota, Airo. Ostras, tio! Pato, hau zer da, modalitate berria? Perretxikoetara bizikletan joatea? Noski baiet, izan behin... Atera behar da bizikleta eta labana, importantera! Labanarekin bildur pixka tematen duzu, Pato? Baiet! Begira! Ontxo puska, Boletus tremendus! Boletus tremendus! Boletus tremendus! Hori zer da, kanpezuko espezia? Gehiago ateratzen dira, baina gehien ateratzen dena, hau da, ondo beltza. Aizu Ion, aukeran zuk zer nahiago duzu? Bizikletan ibiltzera joan, edo perretxikoetara joan? Neguan udazkenean... Perretxikotan, bizikletan ibiltzeko badako urte osoa, así que... Eta biak batera egitea, ja... Biak sustatzea, ja... Gloria. Haizue, nekatuta nago ni, Malda oso gogorra izan da niretzat. Hemendik aurrera lasaiagoa joango gara, ezta? Bai, oin suabea oingo dugu nahi badoz. Alakoak hartzen diren bitartean... Bai, zuek pozik, ezta? Baina galdera bat, non gordeko dituzu, Non? Horretarako daukagu transportista, Aitor. Otarra, rekarri zure... Otarra, bai. Otarri, bai. Un prest etortzen gara. Ah, begira, Saskia bizikletara lotua. Hoxe. Hala ere kuadrilla nirea ere utziko dizuet. Horrelako ontxo handiak hartzen badituzue ez dira guztiak hor sartuko. Ah, listo. Bai, hobeto. Bueno, bai, hemen sartuko ditugu. Bueno, orduan bizikletak hemen utzi eta bueltatxo bat emango dugu. Bai. Eta ea zerbait aurkitzen dugun. Edo Iber aurkitzen dugun. Bai, Iber gero tapatuko segurun ikandik aurrera. Zein hasio? Eta hemen gertzen den perretxeko egiz. Horreindik ez dituzue guztiak hartu? Venga, kuadrilla! Venga! Hale, pata aurre. Zukaldaria da. Bai. Zukaldaria zara, pato? Bai. Eta normalean horrelako ontxoak nola prestatzen dituzu? Kipularekin eta... Edo bestela plantxan, bai. Eta bestela, pato alongo. Akaro, pato konongo, zubitu ez du. Begira, begira, macho. Aitor, Saski hartuko dugu? Igual ez, dago fijo. Ze, karo, hemen egiten dugu da daukagu bizikletarekin tara. Nik ere tara daukat bai. Dago taratuta. Eta gero, karo, pisatzen baldin badu 2 kilo gehiago, horre, baso zainak. Taz. Taz, hori da, orduan bagun. Orduan zuk ja neurri hartuta daukazu? Hori da, dugu gehiagorik hartu. A ber, azaldu, zer dio legeak? 2 kilo, edozein produktu. Hor, direla fruituak, direla perretxikoak edo. 2 kilo. Pertsona bakoitzak. Eta nola kontrolatzen dute hori? Hombre, baso zaina baldin badago, suposatzen du, daukala, pisua egiteko olako dinamometro bat. Eta jarri dizuete noizbait, izunen bat? Ez que kuadrillan goaz, eta duan, 2 kilo. Ez, baina inbeste. Artuleik esuz. Zuek orduan ondo moldatzen zarete neurri honekin, ez da? Badakizu urrengo gunean jango zara eta hartuko duzuzela berriro, be? Orduan esteko beharrik egun berean... Zaki zenba kilo hartzeko, behitzagu behitzat ez dugu nola egiten. Bueno, gaur sei gara, beraz 12 kilo hartu ditzakegu. Eixe. Eta 12 hartzen baditugu, gaizki ez? 12 kilo. Zer primerakoa. Ze behitzen jatu behar Arabarroi, Gasteizen San Prudentzio joetan, honako udaberriko susa txiki-txikizek salgai dauzenien denda guztietan. Nik uste dut, legeztatu bidana dala perretxikuen neurrize, da ez pixue. Honako perretxiko txikizek hartzen dauzenak, naiz eta kilo erdi batu, kalte gehiago egiten dau, honako onguek 20 kilo batzen dauzena peño. Bueno, ba gure gaurko helburua 12 kilo batzea baldin bada, badugu lana. Venga, hasi lanean, kuadrilla! Zer dago hemendik? Horrela, zer dago, pato? Pardillo bezala, zuzala. Nola ni bezala? Errespeto pixkat, Bai. Hauek onak dira, eh? Oso zona. Niri... Bueno. Bueno, orain ikusiko dugu, a ber... Honek egin behar den lehen gauza da, behiratu behar da, azpiko horriak.
Bai, horre. Ze koloretakoak diren. Jakiteko zer? Ba, jakiteko bea entoloma libidun edo partia faltxu edo. Ba, den ala ez den. Bai, bestela disgusto bat izan dezakegu. Bai, eta oso disgusto handia. Eta hau pardilla da edo pardilla faltxua? Bai, pardilla. Ba, daukagu zeo zer eramateko? Bai, zuzu... Bai, zen, nire saskia jonek hartu du. Ba, dakizue, bizikletan eutxe duguna, baina, bueno, ni garraiolaria izan da, ba... Beti daukagu zerbait, eh? Aitor, ez didazu plastikozko poltsa bat aterako, ez da? Ez, plastikozko, ba. Bueno, ez dago gaizki. Bentsat horre esporak eta hor zabaltzen dira. Berez, eh? Ondo konserbatzen dira. Emergentzia baterako zu beti prest. Hori da, eh? Zu bai profesionala, Aitor. Hemen rolak nahiko bananduta daukagu, zirulu aditua, eta gainera osakidetzen egiten du lan. Abai, nesio? Duan badaukagu emergentzia, eh? Bai, emergentzia baterako, bai. Boka egiteko edo? Hori da, bueno, segun. Urtero entzuten da, zeo zera, norbait dege... Ah, bai, herri honetan gainera, pardia faltxoarekin... Bai, intoxikazioak egoten dira? Bai. Eta zuek noizpait intoxikatu zarete? Ez, bor, nahi pardiarekin badaukatara. Ah, bai? Ze gertatzen zaizua? Baina oso matzen dut olako tontakeria bat, ez dakit nola esan. Beira, niri hori gertatzen zait mongiekin. Baina ez da gastroenteritis. Ze sintoma ditu? Normalean hori da intolerantzia mota bat. Ba, kontu zibili beharko duzu. Aizue mutilak, ezagutzen duzu Cortinarius Orellanus izeneko perretxikoa? Orellanus, bai. Ezagutzen duzu? Bai. Eta ze esango zenuke? Bueno, jateko omen dira, baina gero kontuz. Hori da, kontuz! Izan ere, 1950 urtean, Poznan, hiri poloniarrean izan zen ezkontza bateko 102 gonbidatu intoxikatu zituen. Hauetariko 11ak bizia galdu zutelarik. Hori banketea. Bitxiena da, intoxikazioaren misterioa argitzeko 2 behar izan zituztela. Sintomak, ezkontzatik aste batzuetara agertu zirelako. Cortinarius Orellanus. Ez zeudin ifiniko edo zer gauze dan moduen, eh? Zeu zer espeziala lez. Lehenan konzimeniko lehen hori, orduen. Ezkontzan? Bai. Da haunde pikuko. Hori ba, haunde pikuko. Hori garrizu handida, koño. Edo, bezperan finite egon da gero, pasau dute egon edo. Klaro, igual beste goze batzuk gaiti pentseuko odien. Ez odien pentseuko perretxiko horre gaiti hilzirian. Hori izaten, ba, bitu, enbestean programazian, ez oren pentseu behinko baiak. Horren, probarik eta inbari, baiak, bueno. Faena bat da, faena bat, bueno, faenea ez da hori. Hori de beste goze bat, bai. Hemen igual egon bestire ingo hori Cortinarius edo horrik esan duzu zen hori. Digo, azkeneko eta hemen egitxik ikusten dut, eh? Hemen eolangoa horik ez nik ez dut ikusten. Ah, Inaxio, eta zuk jangarria dela esan duzu. Hori faloides bezala, esaten dute faloides oso ona dela. Oso ona? Ez dakit nik, eh? Probatu dutenak eta gainditu dutena, ba, esaten dute oso ona dela. Badazpada ez dugu jango. Ba, 20 gramokin... Zulora. Bai. Ez basala ospitalera joate, bueno, gara egun ez dago arazo ondirik. Igual beste nivel berri batekin atxatzen za ospitaletik, baina bueno. Bueno, berria baldin bada eta ondo funtzionatzen badu. Aizu, Inaxio, eta zuk nola dakizu hainbeste? Inaxio pedi, hau izedo. Bai, gustatzen zait. Gero eta gaiago dakizunean konturatzen zait ez dakizula zer. Aha. Edo zer gutxe. Zei, zali politatea. Egia da. Venga. Jarrai dezagun peretxikotan mutilak eta goazen filosofia beste egun baterako guztera. Goazen ba. Bueno, zeu zerbait dugu, ez da? Bai, zerbait, bai. Ea beste biak zertan dabiltzan. Hemen daude. Edu eta Jon. Ojo, Edu. Ojo, aldatu. Hemen dikauten digizeta. Baitu, Jon. Ara, ikusi dute zerbait? Bai. Grillak dira, edo. Grillak, trikolomak, ez? Zer dira, Jon, trikolomak? Bai. Eta zer moduzkoak dira hauek? Gu asko ditugu hartzen, baina bai, hartzen dira. Txarrak behintzat ez dira? Txarrak ez, txarra gu gara. Ze, jateko diozu? Jateko? Jateko ez, jateko negia gara. Hauek baino haragi gehiago baduzu, behintzat, ze nahiko txikiak dira? Txikiak, bueno, baina tamaina honeketakoak izaten bidez hauek, eh? Eta zer moduzko usaina daukate? Usaina asko daukate, onjoek eta dakate gehiago hauek, baina. Kontuz, on, no? Bale, barkatu, eh? Ah. Ez ditu zapalduko, lasai. Beretu behar da. Hala ere bikote, gauzatxo bat esan behar dizuet. Zue jateko onak izango zarete, baina kontuz trikolomarekin. Izan ere, toksikotzat jotzen da askotan perretxiko hau, beraz ez jatea komendatzen da. Txapel distiratsua du, hankamotza eta zilindrikoa, eta oinaldean loditu egiten da. Uda eta udazkenean azaltzen da. Eta zuek mutilak etzarete trufetan ibiltzen orduan? Ez. Horretan misterio asko dago, eh? Eduki behar da txakurra. Eta teknika zehatz bat, ez? Claro. Teknika eta txakurra ondo erakutsi. Lehenago
txerriekin ere egiten zuten. Abai, txerriekin? Txerriek debekatu zituzten, lurra gehiegi mugitzen dutelako. Txakurrez eta txerriez gain, eulien bitartez ere trufak aurki daitezke. Honek euliak trebatu daitezkela esan nahi aldu? Ba ez. Elomiza tuberibora botako euliek trufak gustoko dituztela besterik ez. Hauetako batzuk ikusten badituzue, badakizue. Lurpean trufaren bat egon daitekeen seinale. Boiurra normalean egoten da, beti lurraspiko onjoa da, ez da lurgaineko onjoa hemen gu hartzen ari gana bezalakoak. Eta horregatik, horretarako behar dena da, usaimen ona daukan... Animaliren bat. Orduan, lehen ninguin behar izaten dutena da, urte betean edo txakurra ondo erakutsi, urte bete edo gehiago. Eta egin leike, basoan, eta gero ere lurreren butan, zuhaitzetan mikrorrizatu egiten dituzte da, implantatzen diote sustraietan, onjoaren esporak, eta orduan, 8-10 urte igaro ondoren, orduan hasten da, boiurra ematen lusaietan eta hori. Hau lana hartzen dutena, eta denbora? Hara, baina gero badago, mendian zehar ibiltzen dana txakurrekin, ikusteko bakarrik eta jakiteko nortzuk hartzen dituzten eta zenbat hori inoiz eta inork ez daki. Nola ez, ontxo mundua eta sekretuak. Entzuten bozue hartadi baten boiurrek egiten diezela, hartadi horretara eskuen ongotan, eta alderantziz. Onguek bilatzen dau lurre pH bajuaz, eta boiurrek alderantziz pH altuaz. Orduen, onguek eta boiurrek hartadi bardinien inkompatibilitatea. Orduan zuek bikote perritxikoetara joatea nahiago? Hau simpleagoa da. Hau bai. Buelta bat eman eta ikusi? Noski. Hori bestea ja beste kontua da. Hori serioagoa da. Bai, ez da. Profesionalagoa. Hoixe. Bildu orduan ez duzu egiten, baina jan? Bai. Baina trufa, edo guztetan jatzu, edo jatzu guztetan, eh? Kostaldean angulak dituzte, hemen, boiurrak. Boiurrak. Prezioak itxu gara bera, horti gabil. Bueno, ba, orduan ea Iberrekin baten bat aurkitzen dugun. Ah, ze, horrekin zior, teko txakur bat mundiala. Eta nola deitzen da? Ator. Jabeak baino izen erresagoa du behintzat. Onartu zazue, trivialean, trufa bat zer den, galdetuko banizuek, eh? Zuetako askok tuberkulo bat dela esango zenukete. Hala ez. Baina jendeak baldaki trufa ontxo bitxi eta preziatua dela. Honenak galdetzea izango da. Kuki! Zuen izenak? Aitziber, Maikari. Eta beste horrenak? Markel. Markel! Ez asine arrezoan, eh? Zer da, hau? Trufa izango da. Oinu, hau zer da? Zer da, Kuki? Haki zer baina nesa, ez zaitatzen izan. Zer da, harri puskat, o... Harritxezta, oi. Ontxon bat, o zer da? Unote. Oi, lurrazpin. Lurrazpin? Lurrazpin, bai, txakurrak eta txerri bilatzen dute, oi. Aik, ja, txerrik, etxe. Buska, buska, buska. Buska. Baina jan aldezu? Bai. Bai? Askotan? Bueno, batzutana. Berdurakin, tortillan, xixakin... Pastakin. Ah, pastakin. Entxalaltan, olioakin, sartzen baldin badezu olioan. Zenbat pagatuko zenukete honetik? Nik egola, ezerrez. Ezerrez. Ah, zero? Zero. Berroita mar bat euro? Berroita mar bat euro. Bueno... Urtsurte? Ni seitu, nemago nizuke berroita mar euron jatiko, eh? Bai? Ba, ez da, ba, 20 euro... 20 euro? Venga, 10 eurotan ez zat. Marero, ik nahi, patzi. Ha, gainea, 10 euro eta kafira. Ha, nik nahi? Ba, hoxe, taunetzako. 2 euro? Piskar gaixi, da. Zukalidade honeko, ekarri dugu, eh? 4. 5 euro. Venga. Venga. Hoi, pagatu, 20 euro. 20 euro? Gehio ez. Gehio ez. 6. Hortxe, hortxe nun bait. Bai. Euskeraz, ze izendak honek? Beti trufa. Aiba, segi trufak inetxea. Aio! Boiurra. Boiurra. Beti zehuzta ikasteat. Bai, zehuzta ikasi dio, eh? Ba... Eta zebali du. Ba, honek, 6 euro. Honek, eh? 6 euro? Bai. Bueno, ikusi zue, trufa ez da hain ez ezaguna.
eta jendeak uste baino merkeagoa. Beraz bakizue, segi denak trufa jatea. Segi ba? Eta zuek trufa jaten duzuen bitartean, ni kanpezura joango naiz. Ea behingo zibernalo topatzen dudan. Begira zer dago emendi. Bueno, iberez, baina antza zerbait aurkitu dute. Bat, biru, bat, biru, lau, bost, zei. Lau, bost. Zer dago? Ba, izan daiteke urretxa, baina... Bai, itxuraz, itxuraz bai, ezta? Itxuraz bakarrik? Hemen egin daiteke la proba la logodun esaten dena, eta da jatea pizkat. Demango jogu koskaba. Bueno, ba, probatzera? Toi, probatu. Garraiolaria, garraiolaria, beti. Ah, baina zein, aixo, zuk ez duzu probatzen? Hau da, hau. Eta ze moduzkoa da? No dago. Bai, ez da mingotza, ez da garratza ere, osea... Orduan? Zaskira. Jangarria eta urretza, urretza, bai. Bai, hori desberdina da, bai. Bai, ematen duk ibelurdina dela. Aber, ba, probatu. Eta horrengoan zuk, Inaxio? Osondo, Inaxio. Oh! Aktore bezala, eskaz, eh? Ale, Zaskira. Bai, Zaskira. Listo. Bueno, Zaskira ez, laranjen poltsara. Bai. Hau edenak izango dira horretzak, bai. Horretera da oso ondo. Ba, badaukazue lana hemen, eh? Mordoska badaude. Hale, lanera! Mutilak, eta zein da hemengo perretxikoek duten berezitasuna? Hemen berandu hau, berantago ateratzen dira, beste zenbait lekutan konparatuta. Ze, hemen udazkenean, da zetasun gehien dagoen sasoia, eta orduan bai. Agertzen dena, baina uda partean apenas ateratzen dira. Eta etortzen da kanpoko jendea aprobetxatu hemen beranduago ateratzen direla? Ba bai, bai, hemen igual agertzen dira autobusez ere, eh? Autobusak etortzen dira? Bai. Perretxikotara? Bai. Autobus. Hombre, igual txangoa eta hori aldi berean, baina berez autobusez ere. Badakitelako hemen beranduago ateratzen direla? Hori da, hemen luzatzen da, azken finean luzatzen da. Zuek zarete hemengo Kanariak, ez da? Bai, hori da. Kanariar uarteak zonalde mikofobikoa izan dira beti. Baina azken urteetan perretxikoenganako interesa pizten joan da, eta dagoeneko 1800 perretxiko desberdin katalogatu dituzte. Ez dira gutxi? Bueno, mutilak, beraz hemen beranduago ateratzen badira, zuek pazientzia gehiago izan beharko duzue. Bai, batxutan pasatzen da denboraldia, ez eraten gabe. Hauzten bezala, ez oso gutxi ateratzen nahi da. Bueno, gutxi, baina zerbait atera da, eh? Bai, venga. Beraz, guazen jarretxera. Zerako poltsa! Bai, bai, bai. Buen, katxi. Dana egoten da berandu go Santa Cruz de Campezoto horri aldarriti, piperrak edo, tomateak edo, horri gozek, eta dana da, otxagoa da. Otxagoa eta zikugoa, da, igual, akaso. Da, hombre, haurek izango dugu, beto, haure napatu jo di, saketu ino nahi atosak, autobusean, autobuskadea, apretxiko bat zean Santa Cruz de Campezora. Bueno, ba horrik surregoak izango dira, estopuko itu ez. Kiputzu da bizi osoagoa, perretxikotan da eizean, bo bai. Da hitu hango dira, hortik asko hango dira. Hemen bango dira, no esaten. Hemen arrati baiaran ez da, perretxikotan golango. Bueno, emeti be batzuk gehiago antan dire ze sori ara be, Ba, emeti be joango dire bat batzuk. Baraka bat, emeti be antan dire sori ara. Da, bai. Egira! Egira! A ber, ea zeinek dauzkan gehiago? Hulek ipei. Bueno, guztien artean saskia beteko duzue? Bueno. Eren behar da, aldaketa bat. Ba, beto hor, bai. Tuko ditugu hemen orduan? Perretxiko guztiak jo nintzat. Bueno, itxuroso beratuko da, azkenea. Bueno, bai. Gizto nusaina, eh? Bai, gartzi! Gutxen da hemen. Aizue, ni hemen trufetara etorri naiz. Esan didazue Iber bilatzen lagunduko zenidatela, baina hemen ez da agertzen. Ba, jarretu barko dugu bilatzen. Basotik? Bai, mesedez. Baina oinez edo bizikletan? Ba, txerringa zungo gara. Bola hartuko dugu berri hotxe. Hartuko dugu txerringa berri eta dugu gara. Baina ez da malda handirik egongo, ez? Apuntxo edo, bai. Maldatxua da. Benetan. Mendia da. Eta zin hau zuetariko norbaitek bizikletan eraman. No, zuzule bizikleta hartu eta gugu gurean. Mendialdea, eh? Bazen. Ba, ez dakit helduko naizen, baina bueno. Bazen. Eta nire saskia nola eramango duzu, eh? Ni badoka soka bat, hemen dentari daka. Ze egin behar duzu, Inaxio? Saskia lotu? Igual, bai, bestela horrela, nahiko. Golo beto horrela, ez da? Horain poliki joan, eh? Aber perretxeko guztiak lurera erotzen diren. Eriko nahi zijo. Ba, espero ez ez. Bueno, ba, venga. Azken aldia da, txirrindulari batzuekin atorrela basora. Hau izerdiak. Ea, Inaxio hori ez zaion saskia erotzen. Eri hemen, eh?
Hemendik ibili beharko da, Iber. Iber, geldi, kieto! Iber! Hemendik aldabil. Hemendik egon beharko luke. Iber! Nik uste ez dagoela, eh? Txakurra entzongo genuke. Ez dut uste. Txakurra horrek ez du zaunkarik egiten apena. Ez, eh? Jo, ba, ondo gabiltza orduan. Oso isila da. Iber! Lagundu, motelak! A ber, a ber! Iber! Nontzabe, ba! Ez dakit nik hibernal hori existitzen dene. Agian mito bat besterik ez da eta hauek ziria sartzen ari dira. Hemenik normalean egoten direz. A ber, Peio! Ze, berriz ere peretxiko gehiago azaldu dira, baina oraindik Iberren arrasturik ez? Abe, bai, egon parea. Ikusten dira, eh? Bai, egia esan ikusteko modukoak dira. Zer dira? Platerak, eta hemen gainera asko ateratzen dira. Horrela ditzen dira? Platera, bai. Platerak edo San Martin ziza. Urril ziza edo platera izenez ezagutzen da. Baita San Martin ziza gisa ere. Izan ere, San Martin egunaren bueltan irteten da. Okre kolorea hartzen du peretxiko guztiak. Hasieran hanka lodia eta txapel txikia izaten badu ere, aztean txapela onditzen zaio, baina hanka tamaina berean geratzen da. Pato, zer dio zuzuk? Kriston usaina, baina gira. Buruan jartzeko ere balio du. Antela bezala, eh? Eh? Paraboliko. Txapela buruan eta ebili munduan. Hori da. Eta damateko kaskuan. Zaskia, bida. Zaskia. Begira, improvisazio ona? Baina gutxi daude. Ba, orduan sortia izan duzu, eh? Bai, bai. Eta alako hain sano-sanoak egonda, eh? Bai, ederra dira, bai. Ondo usaintzen du, Jon? Aber, utzi usaintzen? Ze usain goxoa. Hemen hibernaloren bila etorri gara, baina ez hiber eta ez txakurra. Ez, baina, bueno, behintzat platerak bada matago. Bai, hori bai. Baina ezue, mugikorrera deitzen badio zue? Azkarrago bukatuko dugu. Hemen dik malo. Malo? Hemen koberturarik ez dago. Hemen sartuta hain beste zuetzen artean ez totuzte. Ba, jarteko biat. Hala ere, jarretzen badugu aurrera eta aurrera, Nafarroan bukatuko dugu. Bertan gauz. Abai, Nafarroan gaude? Hemen igotzen bat duzu aldapatxo hau, hor bertan muga da, hor dago, Puerto Nazar ditzen dana, eta hori da muga da. Kiloen asuntoa orduan aldatu egiten da, ezta? Hor suposatzen dut hor desberdin izango dela. Orduan zuek mugaren alde batetik bestera ibiltzen zarete. Nafarroan, beti gabiltzen batu besteekin. Ondo-ondoan. Eta ondo konpontzen zarete? Oso. Ondo-ondo. Bai? Hobeto? Uste baino gehiago. Ba, nik momentuz ez dut muga pasako. Araban geratuko naiz. Baina kasu honetan, hiriburura egingo dut salto. Gasteiztik bazabiltzate, ez aldein zaldieran jatetxetik pasagabe. Zeatik? Zeatik izango hau ba. Primeran jaten da bako? Iep! Atxaldeon. Txerifa, mene. Atxaldeon, txerifa. Zaldiara jatetxeko txerifa. Patxi bueno, ezeiza. Lanen, bine pein bai. Gainetzeko gozetan ez egiten. Lagin egiten goiz. Ezaiatzen, no? Bueno, ezaiak. Iaiz, eldu egin darra o behaztei erra o zea izi? Jende asko garra, hoztetik behazti arra nahi zela zetetetik, baina eldu arra nauka. Eldu arra. Abertzen nauka, eh? Bueno, eta? Elduakoa, eh? Elduakoa, eh? Herri, ez konfunditu, eh? Herri txiki, baina txikin oso ondie. Bai, txiki, terrenotan igual, baina bestela ondik amarra. Bazen barrua. Bueno, Patxi. Ze pentsatuek, aperitiboako. Hemen restauranten iten egian plater badek, oain iten egian arek. Oain iten egizaten. Blini bat. Krep moko bat. Bai, joidek irinakin lehamie, arrautze eta esnera inakin o esnekin iten dana. Patata pure egin ingo jau. Patata pure egin. Da orduan patata pure egin dago, patata guztua matezioak eta askoze jateko, askoze koxo badek. Ba, ik utxi jate alde eta loa. Ez, gutxi, normala irure jarra egin. Ba, blini hoxe berdin pasatzen zaiok. Blini ere gainean beti zerbait jarri izkio, beti hobe. Eta guztia jarriko jau. Ba, mentzok jau, gazta egin dago krema bat. Gaztan gainean jarriko jau trufa. Ah, trufa. Haure guria, munduko batzela onenetakoa. Ja, kurioso ege. Ba, zuritu eta zoketo ja, eh? Hau zara, trufa beltza, otxuria... Hau dek ja neguko trufa, tuber melanosporun. Nola? Tuber melanosporun. Ah, bai, bai. Udakoadek, tuber estibium. Estibium, da, hori gube izatek txuri izatek barrotek. Estibium, are gala itentzi. Bai, antiek guratzita. Bueno, ba, hasi kolgea. Bai, hasi bat dira. Irini jarri aurrena, da, mi egotautze, arrautze... Honei erdi eken duen guzio. Esne gaina. Gatzantxo bat, patata puri egin ingo jau. Gine zegoia, bai. Hau baina utziko genikek, lehamik...
indara, indara hartu zan. Bai, gero txapan ingo jo. Ordu erdi baten hola, ba, joi txapan taloa imarrezuko baino hartiken. Iglanak aurretu jo, eta ordu erdia pasanek. Hau, ja, aurretiken prepaduta zeuket. Txapan ingo jo. Hau, ja. Uau, kate horiko itxurari. Uau, eh? Bira, ze bolutia. Tek. Ze platerak, ze platerak, ze trampak dituen, itxura politia gaukitzeko, eh? Bueno, bain raiatu ingo trufa. Trufa ez tek perretxikoa bezala golpea jotzen dula eta ordu nazaltzeala eta... Ah, neotek beti. Arbolan sustraietan neotek hau, arbolan zainetan. Arbolan sustraietan? Bai. Ze importantea da puntxa ondo moztea? Bai. Batzotan gehiena kostatzen gautu ez edo. Puntxeak lanak gote izkigu, eh? Hauntzen, Alare, galesti izango dek, ez tek asko konsumitzeko produktu bat, pikin bat egin nahiko izatea. Hogei bat gramokin da. Orduan horrekin ez da, galesti ateatzen. Azaleko gazta. Trufa olioa. Bai. Hauxe izan gukek gure aperitiboa. Pratu nahi aldeek? Ez, akaso, aztek igual hona hango eta... Komu lan hundo? Broma! Io, patxin! Io! Erratior! Erratior! Ba, Arabako hiriburutik, Nafarroako mugara bueltatuko gara. Momentuz basoan ez dugu trufarik topatu. Baina peratxiko batzuk bai, eh? Bueno, a ber, ametik bidea, ja, Inazio? Kontuz bi hauekin. Iepa, bueno, eskerra, ja. Aizue, polita da parajea, eh? Bai, bai, nahiko, eta egun polita, gaur, eh? Eta gainera hemen ikusten dira nola hostoak, ja, aldatuta daude, ja, kolorez. Eta nahiko polita, ze, filtratzen da argia, ez da, Inazio? Wow, ze polita. Nahiko romantiko, eh? Hori, hori, hori. Ahi ba, beira, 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 txieto! Zer kapurtu du momentu erromantiko hau? Eldi. A ber. Asko daude. Ostia, onaino, begira. Mira, ia daz, karo. Hoi hoi oso tipikoa. Euskal Herriko pinudietan arrunta da zizaharrea. Perretxiko berantiarra da. Azaroa eta abendua bitartean azaltzen da koniferoetako basoetan. Txapeleko azalak errauts gris kolore hartzen du, eta horriak erdi ertsiak eta gris zuriak dira. Hanka zilindrikoa eta leuna du. Bidertzean eta liada ateratzen dena. Eta zergatik ateratzen dira hilaran? Semizelio, ziurazki, tak, hortik zabaldu da. Sortutako bidean zehar azaldu dira? Ze kuriosoa. Bai, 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 bai. Eta hori zergatik gertatzen da? Segurazko hemen kotxeek berberek mosten dutelako, bestela ingo duke ziurazki. Hemen mostuta dago horre rodera dela. Horre etxen du tik-tik-tik-ta. Ezetasuna sartu da, eta gero mizelio zabaldu da, lerroan. Orduan hemen ere gizakiak izan du bere eragina. Bai, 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 bera, eragina fijo. Ze hori normalean agertzen da bidertzean, eh? Inazio hasi daia biltzen, eh? Bai, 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 bai. Ez duzu denborari galtzen. Balen pentsatzen zen, ba, olako borobiltxo horren barruan bizi zela deabrua edo... Deabrua? Bai, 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 bai. Ara, sinismen asko daude perritxikoen inguruan. Adibidez, zuen ustez ilargiak baldu eraginik perritxikoengan. Nire ustez, bai. Ze eragina... Zaila da, demostratzen ez da, baina eragina bai, edo zingi izakien gara, fijo. Ez dakizu zer, baina zer bai bai. Bai, ziurazki Inazio... Inazio, zuk zer diozu? Bueno. Kontra pentsatzen du, baina Inazio da... Hemen gara gaitezke aste osoan hemen ez da beratzen, horrek buru. Nik gauza bat bakarrik esango dute... Esan? Erditzerakoan esaten dute, ere oso eragin handia dagoela. Estadistikoki ez da egia. Alegia, zientifikoki ez dela egia. Baina datuak handaude. Eta berdin da, ilargi betea, ilargi gora. Beraz, perritxikotan eragina duela, ni hablar. Ilargitik ona begiatu zenbat kilometro dauden. Aitor, argi dago Inaziok ikuspegi zientifikoagoa duela, eta zuk pixkat mistikoagoa edo. Nik ezin dut demostratu, baina berak ezin du demostratu. Bai, baina gauza bat demostratzen ez duzunean, horrek ez du esan nahi existitzen duela. Zuk ezin duzu demostratu jaingoikoa dagoela. Inazio, jetxilabana. Ilargiaren gaiarekin berotu egin dira. Kontuz.
Orduan ezin du demostratu ez batak eta ez besteak. Bai, arrazoi dauka. Ze kasu honetan demostratu behar dena da eragina daukala. Bai. Jakina. Baina arlo hoietan normalean oso ikerketa gutxi egon dira. Asuntoa da, asuntoak dira datuak. Baina bai, eragina du. Ah, bai? Bai. Bai. Eta jaiotza eta hori. Jarri betea, teatzen zan eskarekin, begia ze polita, to! Ah, baina eragin emozionala. Guke sortutako eragina. Ni galtzen ari naiz. Ba, Hiro, zuri ere galdera egingo dizut. Ba, aldu eraginik ilargiak perretxekoengan? Ba, nere ustez ez. Eta badauko be, ezer gutxi izango da. Kontutan hartu, ilargize, hilen lauru mila kilometrotara daula. Eta Euskal Herriko kanteuri isuri aldize eta Soria adibidez, ba, egongo dire berro eta mar kilometrotara. Hemen perretxiko egurten dabe, da han ez. Baina hemen, irailien aurizei aban eta han ez. Naiz eta, han eta hemen, ilargize berdine izen. Eta gure komentaristek ze uste dute honen inguruan? Nino pentsetan du bai ez. Dabu bai. Bai. Fijo ez dakiku, bai en bai. Da batzuk esaten dute, ideargi barrien urtetan deula. Da, nike ongoa tolankoa gehindeko eta hartute, ideargi bete dagoen orduen, handik iru duela egun barru. Hilberan. Hilberan. Bai. Txarria hilten duzun orduen, hilberan hilten duzu, txiku goten nokelea. Bai, bai, bai. Ideargi barri gazi hilten duzu, txa, ura gehi, asko behi goten dago. Arbola podetako. Arbola podetako, bai. Ba, ideargi egabadeko zei ikusi, gauza askotan, eh? Bai. Oin, Inazio gesan duena, ezin de demostrau, ezin de demostrau, jango ikua da hobeni, ba, ezin de hui hori. Ez da hobeni bez. Da, perretxikoetan be, ba, aukilei. Inazio, no, bera pesteki, dugu pesa, eh? Bera pesa, eh? Ba, hor geldituten da. Ba, bai. Ba, bai, hor geratzen da. Momentuz ez dugu ezer argirik atera. Ea kanpezuko beste irukoteak zer dioen. Baina aurretik, uste du zerbait topatu dutela. Zer, Angel. Hemen gabe. Zer mutilak? Zeitu. Oinurdinak edo piazul. Piazulak dira hauek? Bai. Bai. Perretxikoetan ezohiko kolorea da morea. Oina ez ezik, txapela ere urdin more kolorekoa du, ziza hanka urdinak edo piazulak. Perretxiko gehienak udazkenean agertzen diren arren, neguan eta udaberrian ere agertu izan da ziza hanka urdina. Perretxiko zale batzuentzat oso estimatua da jateko, baina beste batzuei berriz kalte egiten die. Eta inguru honetan asko egoten dira olakoak? Bai, agosoa gainera. Onak, gozoa. Piperrak eta arrautzekin, eh? Bai. Gainera hemen, bidean... Bidean bertan, hoxe. Hori zergatik? Bueno, hemen egur asko jaizten dalako, jausten denean ura hemen didatorrelako. Eta gainera gozto asko dago, eta... Politxak dira, eh? Kolorea, eh? Moreska, bai. Bueno, baina badira gero beste batzuk, segun eta... Non hartzen dituzun urdinagoak direnak eta... Pie azulagoak bai. Begira, ematen du mongi bat dela. Ematen du edo da? Ba ez dakit, agian da. Pato, zuk baduzu esperientziarik mongiekin? Ba, utxi. Seguro? Entzun du eta... Esan didat. Ez duzu pato mareatua izan nahi. Baina, bai, ematen du, eh? No, beste ba. Gertatzen dena mongiekin da, eragilik egitzeko jangar dituzula... Kiloak. Eta zaporez behitzan diri, begira, hor zure azpian hor da, ze polita doden hor. Iepa! Zure azpian justo, hor, iru. Ara? Bueno, irukin bakarrik gauza gutxi egin daiteke. Bo, nik ez dakitago mongia direnik ez, baina, bueno. Gastronomikoki, frakaso. Hanka urdinako beto, ez da? Joez, aukeran. Gaur, ez da suerte, tira. Iberren bila etorri eta perretxikoak eroan. Bai, bai, hemen Iber aurkitu baino, denetik aurkitzen dugu. Aizu, irukote, zuen iritziare jakin nahiko nuke. Zuen ustez ilargiak badu eraginik perretxikoengan? Nire ustez ez dauka eraginik. Ez? Zergatik? Onjoak edo perretxikoa direin neinean eta klorofilarik ez dagoen neinean, nik ustez ez dauka laserik. Ez hori ikusirik. Nik ustez gehiago dala ura, ezetasuna, garaia, eta hori, bueno. Ba, danetarako dago jendea, eh? Bai, bai, iritzi asko entzun ditugu. Agian da ez du ala ulertzen, ere? Izan daiteke. Ez du ala ulertu nahi, baina, bueno. Edu, eta zure ustez? Nik ez dakit. Baina, zeu zer ikusirik, agian dauka. Itxasgora eta itxasbera, eta baratza landatzeko, bai, esaten dute, bai ez daukala. Orduan baratzean izaten badu, agian perretxikoetan ere. Agian bai. Egin beharko dugu bosketa bat, nire ustez ez? Oin gero bakoitza... Nik ez dakit, baina...
bai. Eta Pato, zuk zer diozu? Ba, ni ez dakit ere. Ez duzu argi ikusten, ez da? Ba, ez. Asuntua ateratzea eta egotea, punto. Ilargiak mareetan eragiten duela gauza jakina da. Gure umorean ere, eraginik ba omen du. Eta ilargi betea dagoenean, erditze kopurua igo egiten omen da. Eta perretxikotan? Ilargiak baldu eraginik perretxikotan? Ea ze pentsatzen du jendeak. Zuk ustezu ilargiak eraginik baduela perretxikotan? Galdera. Itxasoko, bai, oso ondo ez da. Bai, bai, bai. Niri buruetu zen. Niri haik ez, eh? Niri haik ez. Ostia, maspila. Te pila, onte pila. Ni uste bai. Ala di jue. Bai, ala di jue, baina egin jautea. Ez takio. Zira egin ez? Bez, ez takapatea egin egin. Aez? Ez zati iritzen. Nik uste bai ez. Kinua gustatu zait. Oso zientifikoa zen. Ala di jue. Osa, puto ideek ez dakak, baina iruditza zaik baiet. Bai, ideek. Zeratik? Ez dakit, baiet. Ah, baina ez dakizu, baina ez dakizu baiet. Ez dakizatik, baina ziur naho baiet. Argi gabe ilunian, perretxiko egin guli bila atatzek. Orduan, ilargi jaren... Argi gabe atatzek, ingo li guazatzen? Berri atatzek. Baina, zientifikoki ez dakizu. Ez, baina beti entzun da, ez? Uran zio eragina egitzen balde mahi, ba, igual baina. Uragin? Zio eragina balde mahi, igual zio. Igual orduan pertsikoa dira. Ba, igual. Baina. Orduan ez dakar eraginik? Nik uste ez. No, antiak eta hilien moztu eta jute zienean beti gazetezu. Aitarbilan kontua, baita. Te, oi, moztu, ez moztu, ez dena. Batzan ere, batzan, irratian jako barrekonduta beti. Pentsatzen baita. Baietz. Ah, iazkarra aiz, Bai. Nabetze zaik. Bala. Bueno. Zutzako ez daka eraginik. Ez. Oso ondo iruditzen zait. Bale, ba. Zein da erantzuna? Nik ez dakit. Horregatik gain ez galdezka. Ez dakit, ez dakit. Nik uste baietz. Bale, ba. Oso ondo. Bale. Kontuan eukikoet. Venga, ba. Zientifikoki... Hori vale. Da. Baietz, esateu. Hori da. Zarauzko aitorrak esateu. Zarauzko aitor linaza zorok. Hori. Esateu, baietz. Bueno, bi potrokin. Pute ideek uki, gabe. Batzuk baietz, beste batzuk ezetz. Hau da ilargiaren misterioa. Misterioak misterio, kanpezura itzuliko naiz. Inaxo Labanarekin utzi dut lehen Aitorrekin ados jarri ezinean eta naiz fidatzen. Bueno, Inaxo, ja. Bueno, Aitor ondo dagoela dirudi, eskerrak. Bai, ez da. Bai, ba, begira, ze... Perretxiko sorta, bai? Udazken loreak! Ega, ze politak, eh? Udazken lorea, bai? Egia esan pena, ematen du hartzeak, eh? Bai. Igual hemen utxiko dugu, ala zer. Zer dutxe aterako zenuk emendik. Bai, ez dira oso ondiak. Ez hartu eta ez apaldu, eh, Inaxio, eh? Argi ibili! Eta hau da munduaren zabortegiaren lankidea, edo... Nola? Munduaren zabortegiaren lankideak? Perretxikoak direla, ba, munduaren garbitzaileak. Barkatu, baina galdu inaiz. Bai, transformatzen dute materia horrenik, ez da, horri saprofitoak edo, nola da? Zerrenetari daude. Ba, bai, lurrerako gauzarik onena die perretxikuek. Usteletik urtetan dabe, eta bertan deuzen benenue kentzeko, eta deskontaminetako gauzarik onena die. Auretie benetako ekologistak. Aia, ma zer da hori? Txurro bat edo. Txurro bat? Txurro bi, hau ja, desegin da. Arrapatuko dugu de txurro, baina, bueno, eh? Bai, hori egia da. Hau, batzu jaten dute, baina... Itxura oso na ez dauka, egia esan. Ezagutzen duzu, eh? Bai, elbeia krispa edo, ez da, euskaraz ez dakit nola... Jo, Inaxiopediak dena daki. Ba, bai, elbela krispa da. Ezoiko perritxikoa da mitra zuria. Txapel irregularra du, ostoz betea balu bezala. Txapeleko laminek uin itxura hartzen dute eta oinari erreparatzen badiogu greziar garaiko zutabea dirudi. Osto zabal eta konifero basoetako garbiguneetan agertu hoi da, banaka, sekula ez taldean. Jangarria da, beti ere 80 gradutik gora kozinatuta. Zer moduzko taktua dauka horrek, Pato? Zorro bezala, eh? Fogotari zu galdean, Pato? Gure txefak zer dio? Baratxuriekin, pizpa. Baratxuriarekin dena. Baratxuriarekin. Hala ere, nahiko triste hori jateko ez da. Bueno. Ze ingo dugu utzi? Ez badugu aprobetsatzen. Bai. Bai. Ondo. Txeko dugu eta enposik. Bai, hobeto. Nik behintzaten nahiago dut boliur bat jatea. Baina, martxa hontan. Ez dakit nik.
Begira, gure txirrindulariak perretxikoak bilatzeaz nekatu dira. Eta ni hibernalo bilatzeaz nekatu naiz. Argi dago, ziria sartu diatela. Hala, zeitu norrako den gortik. Hala, eskenean. Aipa, hori alda hibernalo. Hode, mazenga, daia, tira. Kaixo, zer? Zualtzara, hiber. Neu naiz. Azkenean, existitzen zinela ere zalantzan jarri dut. Oi. Eta hori izango da, ator, ezta? Ator, ator, bitxu, eseri, hor, bitxu. Kostatu zaigu zutopatzea. Goiz osoa, etxetik. Bai. Iber, Iber. Bai, bai, pasadugu goiz osoa zure bila. Tori? Zertan zabiltzate ba. Trufetan ibiltzeko gogoarekin etorri naiz kanpezura eta, klaro, hauek ideiarik ez. Hauek ideiarik ez, ezta? O, bueno, bani ere bueltatzuate pasuan ematen egonaz, ta... Eta ez dut bat ere ze aurkitu, baina orain beste toki batera joango naiz, eta etorri nire bauzua ikusten, ia zerbait ateratzen dugun. Jo, ba, bai, niri gustatuko litzaidake. Esan didate hemen zuzarela aditua. Bueno, aditua da txakurra, ez da? Aditua da txakurra, hori da. Ator. Ator da aditua, ez da? Ator, ator, trufak biltzera. barkatu txisteak behar duen, eh? bueno, kuadrilla, kostata baina topatu dugu, Iber. Eskerrik asko. Bai. Ondo pasatut goiz azuekin, eh? Biziketan asko negatu naiz, baina bueno, ondo egonda. Oso, oso. Hora, bai. Eta perretxeko pila topatu ditugu gainera. Alko guapari, ja. Bai, bai. Biziketa hemen utziko dizuet, bale? ja ez dut beharko. Osando. Eta Iber, joango garagu? Edo zuenean. Venga, ator, guazen. Guazen, ator. Bueno, kuadrilla, agur. Venga, kuadrilla, eh? Ondo izan. Arteon, agur. Trufa nik atxurregaz epasuan beharren ibili, da trufa topotu dukera. Da zer dan bez? Egongo dire, igual. Ba, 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 egon bai. Oena, topo inbia dire. Topo inbia dire, eski jakin inbia da zer dan. Nogu, hoxe da trufa ez nik ez dutetzen. Da probo, klaro, probo zindu ningo. Hola, go. Bai, ke ba, hartu bez. Eta ez da probo usiteko besteko karu ez, hombre, horretarako beste badeku, eh? Karu bada, nik... Ba, izingo da. Kiloa bai, una barbaria kilo bat trufa, eh? Ez dugu probau. Trufa bai, besteak. Txokolatezkoak. Horrek, eta oso gozoa tirez. Probau dinoz, ba, untxe jongo anintek bilua. Arrautxeari bebotak. Aki tienes angulas y trufa. Nik angulia gura bot, eh? Hombre. Horrek angulia, angulia, angulia. Nik angulia baino, kailos, o imorros, y txarripatas, gura bot. Grago. Isidro, zuk bai jakin. Eta patxik, ze prestatuko digu oraingoan, guazen zaldiaranea. Bo, Patxi, hain plater nagusia inaziko gara. Ze pentsatuek? Usua bi erata ingo jau. Bi erata? Iztarrak eta egalak gixatuta. Ara? Eta petxu, eh? Aparte, trajitu. Trajitu? Na, oso ondo. Jendea ontsota jutek eta bai. Bilatzizkik, bi gibelur din, lau xixo hori, ontoa bat eta txiki, eh? Bai. Eta beste, hola, beste alamuzko batzuk eta orduan etxea etortzea eta zein behar detokin, orduan. Oitzeko? Oidenagin tipule eta batxuri pixkat txikituta jarri. Ara? Peretxiko puskatu, bota area, eta antak denak isatu denak elkarrekin. Launtzeko, hasiko batzuk? Iztarrak eta kendu. Hola, uste ezedek, hola, eh? Hola, ita, tinta. Gaz pixka bota, idin pixka. Idin, ja. Eta piper leka abeltza, hoazen suta. Metazkego, egalak eta iztarrak. Bai. Gazta eta idin eta botata. Ita, ini merezuzkego. Ondo. Oain prehitu bat eman. Hau ja martzen zateo. Gusi aldek, zen dipak kolorea. Borritu, eharki borritu jo. Bai, bai. Horre kolore polizia hartuik. Oain. Oia. Kasola bota. Ega horroa. Ja. Oain, honek egingo jau. Hemen berdure bazuzkio prepatuta. Ah. Tipule, porrue, batxurie, bai. Tomatea, txampiño gale batzuk, zana joa. Honek behin kolore hartzeunen. Zaharra. Zaharra bota. Haigo jo horre bota. Bai. Hemen ardo beltzai. Ardo beltza. Honeia irakiten utzi ziut, alkola joek. Hau hain. Salda normala. Salda. Azurrekin nahi dagoa, ah, salda. Eta hain egizki hau, hemen go. Buah. Eskeleto zurrok ez hartu hemen. Gutxinez ordu pare atenun berko ikor, txoa, txoa, plantxan ondoan, irakiten horrek. Bueno, hau, martxan jarri jau. Bai. Eta hain ik indako kozuzkiat, iru ordu ukitako. Ah, meu! Ah, indazazkau! Hemen bestela iru ordu. Ez, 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 Oia, xamortu eta zadek, egalak eta iztarrak eta. Bueno, hau martxatxok, oain, ingo jau, saltza hau. Saltza hau pasa. Tek. Ara, zapla, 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 ondo, ondo zapaldu. Ardoke grazi emateziok, hau ja, presto zaukio. Oso. Bota saltza hemen, saltza dia. Yeah. Tek ze saltzatea da. Ba, txokolatea emateik. Ha, ez zaukeek ikusi, ez, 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 ez
jarri hor orain izarrak eta hor gizatzen. Nire probatzeko desiatzen hau. Hau martxantzeko, eh? Ogin gutxeu. Trajitxu. Vuelta eta vuelta. Hemen jarriko nau. Bai, bai, bota txizkik, eh? Bota txizkik tiru da harrakonek, eh? Toiz, toiz. Oi, inezeok. Bai, oi, inezeok. Hemen zozteo perretxikuk, lehen atxo atxipa perretxikuk. Ba, ba, ba. Tipulak inda batxurik ine, bota, zuke manzartarin. Eta balde gitzen goten. Zein biek. Bek. Ara, saltxa horre bota. Bueno, eta bain, azkeneko fasea etorri, bi petxukatea. Ba, bi alderdi, agir petxukatea bi alderdi zatezkik. Txura harra gantzat. Enplatatzen hasiko gara. Platerean hartzen. Boide. Yeah. Hau da, gure protagonista, eh? Perretxikua. Edala, eta iztarra. Eta iztarra. Masustak eta... Basoko frutiuk. Azkeneko gazpuntxua. Gazpuntxu gota. Batu ditzai gustatzen, baina nahi tomilio freskoa gatzea gustatu ditzaiak. Bo, patxi! Horrate, merka jo. Asi, bai! Perretxikok. Oso pixkat eta perretxiko puska. Iru ordu ez izkik, alperri pasa horrek eltzen, eh? Oh, jango ditu, egin fruta pixkat. Baitare. Eta perretxikoa. Baita. Ne, kauen! Saborea, eh? Plateran guztua zegoen. Bistan kontraste politiazakak. Guzta ez aidak. Patxi, artista ez. Herri asko. Tripa ederki beteta, heldu da bolurren bila joateko momentua. Ze gogo. Aizu Iber, nola entrenatzen da txakur bat bolurrak bilatzeko? Ni nire esperientzia hartu menten ziko pilota bat. Tenis pilota bat? Eta zulotze bat egin nion, eta hor bertan sartu nion trufa satitxo bat. Eta egunero berarekin, ba, jokuan, pilota bota. Tenisera jokatzen berarekin? Tenisera antzekoa. Pilota bota eta berak hartu eta karri. Eta orduan berak usaina, trufaen usaina, ba, berari ituratzeko, ez da? Eta egunero gauza bera. Iber, eta orain bolurrak bilatzen arituko garen lureremua zurea da? Bai. Eta nolatan hasi zinen trufetan, Iber? Ba, bitxu, ba, nire amak bazituen lurzair batzuk, eta esan ziguten trufak hartzeko, ba, ba lurrona zela. Eta orduan, ba, animatu ginen jartzeko. Eta azkenean, atera zen. Eta etxean jaten duzu gero? Ba, normalean, dena jasotzen duguna, kooperatiba gara ematen dugu. Eta, bueno, eta gero, bai, zerbait nahi izan ezkero, ba, gordetzen dugu bat ematetzen jateko. Ze, Iber, trufa luxuzko janaria izanik, zuk hori ekoiztea eta gero etxean jatea politia izango da. Bai, ba, polita, no? Eta gainera zu jasotako fritua, ba, ba polita gorduan. Ia. Iber, desiatzen dago ator trufak bilatzen ikusteko? Bazen, ator. Ardia gutxi, eh? Zein da seinalea berak trufak bilatzeko? Nik ez dio, nun dau. Eta horrekin nahikoa? Nahikoa. Ara, hauek ez dira trufak bilatzen egongo, ezta? Osondo, ator. Bidali, kompetentzia. Irteera emango diogu? Venga, ator. Iru, bi, bat... Bazen, nunda, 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 ator. Bazen, nunda. Nunda, nunda, venga, ator. Bazen, nunda, ator. Nunda, pitzin, nunda. Gogoa jartzen dio txakurrak. Venga, nunda, venga, nunda, pitzin, nunda. Ator, nunda, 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 bazen. Iber, hau pixka bat loteria da, ezta? Kurso kurioso da, adiaz gaur gatoz, ezta? Ona eta ez dago ez ezta, urrengo astean ateratzen du bat kristuna. Eta horreko astean bat zegoen. Baina momentu batean egiten du horreko esplosio bat eta usaina ateratzen du hor. Eta agian hor dago eta... Eta hor duzen zentzakurrak, bai? Perretxikuen bete beharra, ugalketa da. Horregatik azaleratzen die, lurretik kanpora. Boilurrek, ezin izan azaleratu bere burue. Orduen zerri ban, usaine ugeritu. Mamiferuek aurkitu deizen eta azaleratu deizen. Bere ugalketa prozesue gauzatu dadi. Osondo, Iro. Ez dakiz egingo genukeen zure azalpenik gabe. Ze pasatzen dai? Bale, pitxin. Falta, falta! Bale, pitxin. Zehose topatu du, ala? Azte nerbioak. Er, heldi hor, Txoain, txoain, bai, xeri, xeri. Nire bai? Xeri. Saria lehenengo, noski. Saria lehenengo. Nunda bat hor. Bale, bale. Hortze, bale, bale, ikua, xeri, badar. Arkeologia espedizioa dirudi, Iber. Bai, bain jotzut. Ato, abete, ia eta ia dagoen, eh? Ator, ator mundau pitzin. Txakurrak behintzat argi ikusten du. Kontuz zibile behar da ezapurtzeko, bai, mundau. Energia horrekin, trufak eta petrolioa ere aurkituko du. Bale, osondo, osondo, ator. Laban hori zer da trufak ateratzeko ala sakrifizioak egiteko? Kuriosoa da? Bai, berezia da honetarako. Bai, ezapurtzeko ez da borobildu
egiten diozu horrela. Eta, bal dago zerbait, Iber? Bai, hemen aurkitu dugu bat. Bai, ala, lehenengoan? A ber, torrela ezapurtzeko. Bueno, badiru oso handia, baina zerbait. Ea, ea. Zerbait badeko gu. Ala, hori alda trufa. Hau da, hau da, bai, ez da oso handia, jasen, baina bueno. Baina ona bai, seguru. Eta horrek adibidez, zenbat balio dezake? Bazdaki zenbatetan egongo den prezio, ez da, temporada hasieran garestiago goten da, gian ba 600 euro kiloa, baina bueno, 6 eurotan edo aurkitu dezakezuen lako, eta honekin daukazu denbora askorako etxan, eh? Hau normala etxan erabiliko bauzu, gelatzea, eta erabili nahi duzun bakoitzean, atera, eta raiatu edo egin zatia, eta berriro konkretu. Ah, bai. Bueno, bueno, zenbat ikasi dudan. Haizu oso politia da ikustea, eh? Joku bat dirudi. Bai, bada, eh? Joku bat, hain egiten duzun harremana txakurrekin oso polita. Emaitza hori, txelesko bai. Bai, zugarri poste naiz. Eta ez dakit asko eskatzea den, Iber, baina emango zenidake boiurra? Dudari gabe, bai? Osutzako, bai. Jo, ez ondo. Ba, eskerrik asko zuri eta atorreri. Eskerrik asko zuei. Tando segi. Bueno, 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 ba, azkenean lortu dut trufetara joatea. Eta luxuzko opariarekin noa etxera. Denok dakigu luxuak eta diruak ez dutela zoriontasuna ematen. Baina zoriontasuna lortzen lagundu dezaketela ez da gezurra. Bestela zertarako erosten dugu urtero gabonetan loteria. Dirua zentzuri gabe gastatzeko, ez noski. Aberatsak izateagatik. Kaixo, dezimo bat emaiazu, El Niño. Beste ez tokatu, baina Niño tokatuko zait. Eskerrik asko. Tokatzen bazait, hau izango da aurkeztuko dudan udazken loreaken azken atala. Eta nere berri izan nahi baduzue, luxuzko kurtzero batean aurkituko nauzue. Horretarako zuek ere aberatsak izan behar, eta hori ezakit posible izango den. Bueno, aio! Osasuna behintzat, ez da dela falta!